Eskolan ez dana frantsesez egiten zen, benik kendurik bidatuko jendia, eskola egiten zen, eta bidatukoak gehiago egiten euskeraz, ene adineko jende, gehiago egiten euskeraz frantsesez baino. Yeah. Orduan, gurekin topatzen zuten bait olako aterpe bat izan dezagun gure eskolan, zeren eta batzutan galduta itzen ziren eskola frantsesan. Sara gai hartan zen ziar euskalduna. Eta bueno, beti egiten egote ginean, behar esatzen zuen punituak, kastigatuak. Puni frantzesetik, punituak. Euskera irtzer ditxo bat entzuten bazun, irakasleak, okuan, punitua. Bueno, beti punitua, ez gendun, ez gendun frantzesik, ez. Eskolaz mintzatzea bera, ez gizan. Punitzen ginduzten. Eskolaz mintzatzea gira elgarren artean nahi hau ginen, ba frantzesez daino. Ez gainakien biziki frantzesera eta eskolaz usatzea ginen. Eta, baina, hartako, ez beginen gero untsaz egiten eskolan. Haizu, frantzesa ez ginen untsa egiten. Ta. Nahi zuten kastiare edo aike aihareatik ez ginu zen usten. Egun batez pentsatu nuen, eskuarari buruz ere, zerbait behar nuela egin. Eskuara banakien, baina enakien deklina bide bat bazela, enakien bat, bera ezer ez. Arrunt, nola erran ezake, ez ikasia. Hola, mintzo, eta besteik ez. Frantsesan indarra izigarrikoa da, administrazioan, komerzioan, denetan. Frantsesa denetan da. Denetan da, eta horrek izigarriko eragina du, preforsta. Eta eskolan debetu zen. Guai berri arte osoki debetu zen. Eta oano, badia errezenteli bat, izka debetatzen dienak eskolan, hoi bada. Eta hoi bada oano ere. Eskola heli batetan, eskola zumaitetan. Nik hemen mediane ikusten dut, haniz familia eskola bakite, benak, entziak frantze erdara lat eta lerratiak, eh? Eta zure alabak badaki euskaz? Badaki, enizi euska. Fen, gehiena baita hen okupatzen. Haik eskola zun artino beti euskaz mintzozun. Baina gero eskolan abiatu nuen, euskara utzi. Eta guai, komprenitzen bai, komprenitzen dizu, eh? Baina elek hartzeko ez duzu ausart. Alabak badakiz bai, hein bat untxa. Eta semik kasi bate. Kasi bate? Oro entelegatzen dizu, baina ez elestatzen paketik, aita bezala.